Sagardo denboraldia hasteko prest dena hementxe eta sagardoa egiteko garaia pasa da. Nolako sagar urte izan da? Bueno, pues aurten baiazkoekin konparatuta sagarra mikatzagoa etorri daek eta kantitate aldetik gutxi izan daek hemen. Zumuare ez du baimeste izan, baina bueno, kalitate aldetikan nik uste dut pues iazko ninbiri gabeko izango dela aurtengo sagardoare. Gu ibiltzen gara 40.000 litro inguru. Guk horretik pues, hemengo sagarrekin saiatzen gara eta gehi egiten hasi ezkio, ba, kanpotikan ekartzen hasi beharko genuke orduan gure aldetik, ba, lan egiteko era hori da. Bueno, ez da izain urte oso ona, zetik urtean lehenengo sei hilabeteak oso aibitsuak izan ziren eta etzun loriak ondo hartu eta 130 dola bertako izan du da. Bueno, litroi daukene beti bezala egin dugu, nerian izaten dira 120.000 litro dola. Bueno, guk gehienetan hemen gokin osatzen gea, ez dugu produktu handiak izaten, eta aurten hemen urte txarra nola izan den kantidea aldetik esan den bezala, pues, Galizitik ikarri dugu pues, 120 bat ola. Bai, eta handik gane torri dan sagarra, pues, ona izan da gehiago. Bertako sarroa 130 eta gero Normandiatik hartu duguna gaiuntzeko 160. Herrialde denetan ohiturak badira. Aurtengo, ba, iazkokin konparatuta goztotasun gutxiago dauka, eta guain gauden fetxatako, pues, esango nuke aurrera duta daudela, eta inagoa dagola, eta edan erresa. Osa, que ni usted jendeare guztua izango dela urten sagardokin, bai. Bai, ba, sagardua oso natea da, eh? Oso natea, pizkeaten gozua gutxixemar eta miketzetik gan gehiago, baina uste urte oso nahi izango dela, eh? Bueno, gu Tolosantik bertan gaudenez erretikan oso gertu, ba, Tolosako jende asko etortzen da, eta inguruko jendeare asko. Da, bueno, pentsatzen dugu, pues, aurten mantenduko dela jendea, eta bueno, pues, saiatu barko gara, pues, a ber, jende hori etortzen da, ondo zaintzen den. Bueno, nik uste dut dagoen krisiakin eta esate dute buelta emango dula, baina ez dut uste gehiago izango harikan, eh? Asko ikusten dena, jendean aldetikan, ba, lehengo presilua tikan beherago nahi dula, osea, soldatak enola jetxire indian, eta horren berak klientiak nahi du, bizkat, beherago tikan presupuestuak sartu, bai. Horren badirudi azkeneko urteotan gazteek pixkat atzeatzen hasita daudela Patrikan adibidez igual diru pixkat faltako zaielako izan lehike, krisisa galako edoztalako eta gu gehien bat, heldu jende heldukin lan egiten dugu, gehien bat bai eta emakumeak eta gizonezko, pues azkenean, berdintxu, bai. Bueno, izaten da denetikan, ba, hasi inauteritan jende gaztia eta Tolosa nola arrakasta handia duen eta azten dira gaztiak oso fuerte inauteritan. Eta, bueno, gero, azte bukeretan da, ba, jende normala, igual, matrimonioak asko aurrakin, eta, bueno, betiko jendea eta sagarroteiko jendea, bai, bai. Sagarrotekin berezia, pues, hoxe da, jatetxe batekin alderatuz, zu jatetxetan zauden tokin bazkaltzen duzut, ordein dut, amartxa, eta sagarrotekin edatera arrimatzen zea kupelatara, eta ondoko maietakokin erlazionatzen zea, eta laun berri asko iteko era eta horretik pues, giro berezia du sarrotegi horretik. Bueno, nik ezautu dut egin dela 40 urtetan eta ez du ezer ikusikan lehen garai bateko jendiak. Lehen garai bateko jendiak arratzaldeko 7 etorri eta 12 arte edan izaten zuen. Eta gaurko egunez jendiak nik ez dut ikusten bintzat mozkor bat. Hemen sagarrutegi, gero hemendik aterata ez dakit zer, baina jendeak kontzientzi hobeto daka gaurko nien alkoholan gainean gutxia behaten du asko zen. Hemen dut trezin hori ematen dugu, alde pixkat ezberdintzeko bakailoa tomatekin eskaintzen da, eta gainerantzen ba, betiko tortilla bakailoarena, bakailoa frikitua pipar berdekin da txuleta, eta postre ere betikoa. Hoi aldatu gabe. Ez du egin, zergatik onartua dago aspalditik bakailaua base hartu eta tortillan eta bai prekitu eta piparrekin. Eta gero, txuletare da nik uste dut oso menuako, oso sagarrotiko, giroako, gauz plato igobena izango dala hori, eta postriaren lenguakin segitzen du.